21. mendean gauden honetan eta tamalez emakume pilotari gutxi ikusten ditugu geure frontoietan. Nerea, belaunaldi ezberdinetako bi emakume pilotarirekin elkartu da, erantzuna bilatzeko asmotan. Reyes, zu aspaldi hasi zinan, pilotakadak ematen, noiz izan zen hori eta nolatan hasi zinan? Bueno, ni hasi nintzen, 7 urte nituela, eskolara hasi nintzenean, han bi aukera eukitze ginutzen, neska sokantzan eitxe zuten eta mutile pelotan. Da ni zela etxien 6 anaien arteko arreba bakarra naizen, pelotara gehixo gustatzen ziten eta hortik hasi nintzen. Eta Patri, neska bizkaitarri indartxoa hau nola hasi zen pelotan, ba? Ni pelotan hasi nintzen 9-10 urtekin, Usansoloko taldean, Usansolokoan hazni. Eta bizi nintzen plaza ondoan, plazan zegoen frontoia, eskolan ere frontoia genuen, eta beti frontoian ibiltzen nintzen, baloiakin ere, baina pelota asko gustatzen zitzaidan, eta hori, 9-10 urtekin hasi nintzen herriko elkartean, Usansoloko elkartean. Batzuk dioten mentalitate kontua dela, beste batzuk, kultura kontua, zer gertatzen da, zergatik ez daude emakumezko eskuzko pilotariak? Nik uste dut direla gauza ezberdinak. Alde batetik kirol gogorra dela, pelota gogortasun badaka, pisu badaka, eta eskua landuta duki behar duzu. Orduan, jendeari, bai muti, bai neskei, gaur egungo neskati eta mutiei mina ematen die pelota, biguna baldin bada ere, ni sustapenauak ematen dituan eskoletan, ikusten ditut mutiak ere, mina ematen dit, eta dira pelota bigunak, orduan, kirol gogorra da, ez da erreza pelotan ibiltza. Eskuak egin behar dira, gogortu behar dira, eta gero eskuko minakin jokatzen ikasi behar da. Zeintzuk dira frontoi batean entzun dituzun hitzik gogorrenak, Reyes? Bueno, bat akordatzen dut eta mintxe garen lekutik oso gertu entzuneban hori hobeto tortilla patata egiten etxian. Jendeak orokorrian nik uste dut pentsatzen dula emakumi eskupilotan inoiz bez. Lehen futbolian berdine pentsatzen zuten, ikusi da futbolian asko evoluzionau dela, eta eskua zela ino ez da bilen, ezin da evoluzionau, eta nik pentsatzen dut pentsakera hori daukela jendeak. Ze iritzi duzuzuk emakume pilotariei buruz? Batez ere eskuz ibiltzen diren emakume pilotariei buruz? Oso ondo iruditzen jat, mutilen bihar berdina dauke eta haupo emakumeak. Oso ondo iruditzen jat eta gero eta gehiago goten badia, hobeto. Oso ondo betzatzen jat eta zautzen dut bat, baina da onena, da Reyes eta onena da bera. Niri oso ondo, zede emakumeen bia da gizona bezala, da nahitia. Ondo, zeratik ez ni pentsatzen oso ondo, eta gaina kuriosu gehizen jokatzen. Zergatik uste duzu oso emakume gutxi aritzen direla eskuz pilotan? Nik uste dut, daola gizonan irudisa ikusitza pilota modua, baina emakume haue bihar berdina daukela. Nik uste dut, oitxuraik ez talako egon oin arte, eta horrega etxe gehixen baten ez, ezin da belako, oitxuraik ez talako egon oin arte. Bi belaunaldi ezberdinetako bi emakume eskupilotan. Oztopo guztien gainetik emakumeok aurrera egiten dakigulako indartsu. Bergaratik Nerea alias Euskal Herria zuzenean.